Joserrak eta Urkok Asierrekin eizeben lan. Joserrak eta Asierrek literatur zari baten bueltan ezautu zeben alkar, eta orgundik bueno, oso harreman estua eukizeben euren artian. Euskadi Irratian ere jardun zeben alkarrekin lanian, gero Asierrek ETB-en lanpostu batera zabanean ere beti jotze zaban Joserran gana, ba bueno, lan arduraren bat eskaintzeko, bere liburuak aurkezten ere ibili izan zen Joserran laguntzaile, eta bueno, azkenengo urtietan fisikoki alkartzia zailagoa izan zen arren, Joserrak dionez urtian behintzat alkartze zian, alkarrekin mazkaltzeko, eta bueno, Asier tartian egonda, ba, etzian bazkarin makalak izaten. Urko uran bada etorri zegoen beste laguna. Urko torri biharrean berez gaur Oier Arantzabal etorri biazan zuzeuko Asierren lankidea izan zana. Bueno, Urko bera ere zuzeuko langilea da, zuzeuko gerentia da bera, eta Urkok ere ondo baino beto zautu zaban Asier. Guk gaur Urko hori eta Joserrari euren artean eukiko daben elkarrizketa honen bidez eskatu dieguna da Asierren pentsamendua biztaratzeko. Erakusteko guri Asier bera zelakoa zan, zer pentsatzen zaban da, bueno, zelan pentsatzen zaban, bere pentsamendua biztaratzeko eskatu nahi dugu. Beraz, eskerrik asko bisori etortziaren, da gure gonbidari baietzakin erantzutiaren, da gure zuena nahi. Gaurko zure kasu. Hemen bai hasieran pentsamentua aztertzeko edo ez dakit ni leremo esan barudana da ohore bat izan dela, badakitenen Asier ni bezain ongi ezautu zuen jendea badagola eta lor batzuetan ni baino beto, baina ez dut eskatu argazki zientifiko bat, argazki emozional bat baizik, eta bueno, alde hortatik ba, ez dut egia absolutua esateko bat zerik izango, baina nire egia esateko bai. Bueno, nik Asier esaltu nun 1983an, zuetako asko ezer dakoratu. Euskadi Irratian egon iz, Ormina Afari izeneko kultur programa bat egiten, eta bueno, garai hartan ordu bete kultur kontuekin betetzea euskera zaila zen. Eta harako baten batek, tipo batek, Asier Etxeberria izeneko batek, ikuin lehiaketa bat irabazi zuen Aizta Gerlaria izeneko ikuinarekin. Eta goratzen naiz, ba, luze egin genio lankarrez eta pilo zabaleta eta bio irratia. Eta ez dakit nola, nire asko gustatu zen ikuina, eta esan nion, nahi izan ezkero apunte batzuk hartutan euskala eta ikuina komentatzeko, eta hola elkartu ginen, eta nire guztu dut izan zela hola fletxazo bat bezala. Eta gure adiskidetasunak batez ere 83 eta 85 bitarte horretan egin zuela bere zimendua, ez? Asier gero irratian hasi zen bera, oso hori jende gutxi eraki, irratiko plantillako izan zen, baina berean asartu egin zuen ete bera. Garai hartan asko egin ginen gu, sarri hori ginen elkarrekin, bai Hondarribira jundagu afaltzea eta bazkaltzea berean, eta bai bera gurera etorrita, eta gero, hemen aurkezleak esan duen bezala, ba, ez hain sarri ba, bizitzak abarra dauzkalako, ez da. Baina beti izan da, feeling ongi bat, Mikelek esan duen bezala, sarri ez egona gatik, olako feeling moguko bat, eta egia esan, konturatzen egin, Asierrekin, erresa zan da hori, itxura bat ez, da. Luzea denboran izan da, eta intensua batez ere, ez da. Askotan elkartu gara, bi lan klaseten, hemen herri ontako ohitura izegitu da, ez? Ordein duzkuetan, eta ez ordein duzkuetan, alegia agitazioa, eusko egunkaria sortzen, eta horako kontuetan, ez da. Eta horrez gain, hori bai, urtean behin, normalean, bazkaldu iten gendun elkarrekin, bera apirilean 6koa zen, eta ni apirilean 14koa. Eta hor, 6tik 14urako bitartean beti topatzen gendun, bazkari bapo eta edar bat egiteko betarik, ez da? Eta, hori bai, bata edo bestean larritu ezkero bere lanian edo bere zerbaitetan sarri jotzen genduen aholku bila elkarrengan, hori izan da nire Asierren ezagutza, ez dakit hau askoz ez gazteagoa da, eta ez dakit.
beste ikuspegi bat izango du behar bada. Bai, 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 beste ikuspegi bat. Ni batez ere, ezetelako asko ezautzen Asier denbora, nik sei urte bakar ezautzen, azkeneko sei urte. Ba, oso hageman ez duk edo. Hortan nik ezautzen pixkat gazetaroko asuntei, baina bai izan bertxena, ematezuna, zara ematezizuna, eta oso asko ere gatezuna. Ba, nik hasi gertzen baina, Eriza pertsonareko oso momentu berezien edo, urte bete mintzen mondei bueltan apen, bidea jatzen eta hor. Nortzen behar bueltatu, eta esken izaten zuzen saltzeko erguen, nahi ekasi zuten zuzeu, zuzeuko gerentea nahiz eta. Eta hori, gire zuzen hasi nian. Bueno, lehen dareziko goza zuzen sart horretik eta bete zuzeuko kontuko hasi harteko. Ia, dantzabaleko martzen nuen gaur, umia okidu, bandela ordu bete. Osak, bere partez, eskubina, besarka bat, eta Jule den partez ere. Jule partez den besarka bat, nintxan dio bat, eta... Alaba alki du, Jule, oan dela ordu bete. Asi, que bida, bera. Te bida, bida, punte. Eta, erdi brometan, kotxean baitu zuten izaten, aserri gozila, gozitako zerbait, egunekin, datekin, beti izan zerbait. Oi, errekin ere, daien arteko harreman oso berezi... Honetan basun, basun zela ez egoak izu, horren gaur unia bezia Julek ez da gizai konsientzia zen baina. Bado zezar hori. Bale, nik bazkan egozatxura eta bixat zuzeuta esateko eta azteko zehontan, bai komentatu eta asiat zezar, no? Zan, txuraturik handak egitzen gure enpresak. Bai, zuzeu sortzeko enpresatxa behar bineo, hori da, enpresa sortzen, hori, txuraturik handak egitzen, hori, izena, no? Teknologia handak egitzen, oso bere... Xeraturik egitzena, xeraturik egitzen, utopia ala zen, ezta? Pixatola eta beti utopia horren bila, nola sortu zerbait digitala, parte hartzea, euskera, ez da posible, denak, erotuta zela, xeraturik zaude, xeraturik egitzen izena, eta hemen txekat handik eta jarraitu gara dugu, zik. Nik uste da xerre batzun da bizio, beste batzun beba aukau laure, izpoku eta itzen soinukin, mami az arduratuta hona gatik, ez uko egin alderdi, artistiko gozagarriari, ez? Eta nik uste dut hori, haber, bataz beste, hori nabilen, gure artean nabilen idazkeran asko galtzen ari dela, eta hortan ere uste dut ere du izan hartu dezakeguna Asier, ez da, bueno, ez dakit. Baina, hini burko, aparte, zuzeuko Asier goitaz aparte, aukera izan duan, horti bagarrik ezautzen da, langile moduan, edo aukera izan duan. Egarekin beste ambitotan aritzeko. Bai, hagin egin gerre, sigurta guten satizut. Harreman estua, lagunak, gozasko kontatzen, iparaldeko zeakontu, behar endaiak zizan, humiak ziala, bestiak ziala, olako zeakontu, lagunak ebai. Bazio nire bere izakeratik zerbait nire eskultat zitzaiten arzaidana, eta zuzeuko hasiera honetan ere baztun puntutxo bat, pentsamendoz aparte, eman nahi zuntzabait. Eta zuzeun sorrela entzatu zen importantia da, tentsioa, oza, balgula, eskape balgula bat, tentsio euskal herri egizatzen gantzen tentsio hori austeko erabat ere bazan behar zaten. Eta zuzeuak ari euskera, euskalintza, idatzi eta kontrobek. Bazioa atzetik ere zerbait. Tentsio hori nola kendu zen duzu, bai, ontako erraminta bat zan daiteke eta bar, hortan, zelan pertsona bat ere bazula gero gozak egin, baina idea bat egin atzen. Interlutatzen zaiten hori, denak zun bere tokia, bere arrazoia, sortatzen zaiten hori. Eta pertsona bat egin, mila kontu, mila historia, janaria, bazkarik. Bago komentatik gotxikar, bagotxeta sukaldean eta asuntza duela, igual ondoren. Eta teknologia berria eta parte hartzea ere bera izan pertsona bat, da oso bera pertsona aktiboa. Teknologia berriak, zelan zerbait, norrakin, ustekite da, debitan eta bat zerbait zotela. Ez hori, aldera. Eta hori diplomatiko hau baizatea eta hoki. Baina, baina, ez. Eta gaztea gozatzen. Gugaztea, ez, berri ortean. Bai, beti zonari, bai, teknologia parte hartzea, euskera, nola ustartu dena, nola eman tokia, nola, bai, jendeak iman aukera. Hor ematen dira benetan garrantzean dira eta.
Bueno, ba, pixkat, gau dena ikusita, ba, erabaki dugu, bota asko eman da gero, erabaki dugu asareko honetik edo begien biztako honetik aztea. Eta pixkat, sakontzen batean, ez dugu ikusiko duzu, ba, sasi metafora baten arira, ez da? Orduan, hemen aipatu dana, ez da, Mikel eta aipatu dana, begiratuta kurrikuluna, beldurgarria da, asierrek zenbat gauza eta zenbat alorretan egin zituen, ez da? Orduan, nik errepaso txiki bat ingo dugu, bat ez anekdotikoa, ze pixkat, hau aipatu beharra dago, baina guk uste dugu mania geroko kontuta dago, ez da, bueno. Irratian oso, oso denbora gutxi duzen, eta nik irratian asierrek zela egin zuen, ere ezak horretzen. Baina bai, irratian duzen, 6-7 hilabete egiten, egunero pintxoa jate joti ninela, bai horiak horretzen ez. Handiak alean zegoen, gara jartzen, Euskal Irratia, zaharretik gertu. Gero prensan egaitu zen, Egunkaria, El Mundo, Garan, baina hori garakoa bintzat, gerora gutziko dugu, ze hor, badago, asierren personaia, asierren pensamentua, ezagutzeko momentu klabe bat, 2003an, maso menos, kokatzen dena, ezta. Telebistan beti kulturaren, bueno, beti ez, ia beti kulturaren jiran aritu zen, eta egin zituen, ni dakitara lehenengo, bueno, gara akoratzen ez, lehenengo emisioan, ETB-ren lehenengo emisioan, San Telmoko plazan, egin zula ETB, eta asierrek zerroek arguztu bat zon, eta eraman gindun, eta gero, pensatzen duzu, eta eraman gindun txateko, ager, nire ustez bideoklipen kontu horrek musika egiteko modua aldatuko zuen. Ose, nire espezialidadea. Zerro, eta natea nuen konklusioa bai. Bukatu nuen, eta handik ETB-ko arduradun batek, bueno, ez dut esango izela, ETB-ko batek esan zian, erderaz noski, has estado bien, eh? Pero nunca más voy a permitir que nadie entre de ese modo tan casero en ETV. Neukalako lepoan jarrita jersea. Hori izan nuen. Gero zopa hundi iztun, asierrek, ez dakit, agoratzen. Zopa hundi, haundi esateko zilegi izanean hundi. Eta agoratzen ez, jartzen zula idazle bat, eta sukaldari bat, tiempo realean. Eta nahi tokatu zitzaidan arginan okin. Eta hark egin zuen, zera bat, batera bat nigu gogan daukat, nola hori, nordiko hori, gorrizka hori, izokina, paper, albal paper batean bildu da, eta, ostras, gustatu eta gero gure etxean, bi urtian edo, astero jaten zuten hori. Gero Fahrenheit, egin zuen. Bueno, arkupe ere bai, baina arkupe saltaro, arkupe txikiagoa zen, hor ere, niri eman zidan, literatur saila, aurkezteko aukera, eta gero Fahrenheit dintzen. Nire ustez, asierren izakera hobekien islatzen duen proiektua zela. Zat, terriblea. Osea, kulturaren alderdi guztiak hartzen zituen, eta bat, krisi baino lehenoko garaiak, klaro. Nik uste, mila betzi dut da naroi, eta behatzi hola izango zela hori, ni ordurako hitzetik hortzeran hasi berrian nintzen, eta goratzen ez txantxetan esaten zidala García, zeiten deki, la kultura, la agrikultura. Bueno, gero Babel egin zuen, baina ez zuen aurkeztu, uste dut Martxelo eta hemen izala aurkezlea. Eta gero Sautrera noski, eta Sautrera, etortu behar dut, niri izkaini ziatela lehenengo, eta hemen, amorru pixkat eman zidan, nik uste nuen nik bastante aurrera egiteko zehar daizela, ez? Bersozan elkartean ikasi dugu hauza bada, zer egin behar da? Hau, ezin eskoa da, bale, ordo nahi ingo dugu, ez da? Hori izan da, instituzioak ez bezala gure jarrera beti, eta kontan, ez dakiz argatik, patxal egun nintzen, eta esan duen ez ez, zei hilabete behar ditura, aurrez grabazio batzuk egin, ikusi ingo dizi joan bidea, eta asierrek gorez, ba, sartu zen, eta, bueno, nire ustez gero ibilbide bikaina egin du, eta, bueno, oitu eta zegoen nire ustez, eta oitu baitu bera ikusten, ezina nola egiten da, ekin ez, ezta. Literaturan bi alderdi, bata eragileena, telebistako programatan eta bost idazle liburu horrekin hor ere ausardia handiko pausua eman zuen, aukeratik hasita, eta gero sakonera iristeako. Eta gero idazle asko zezkoan, oso lagun, hortan arreta da handia zuen, Kim Monzo, Martin Ubalde, Maritri Darrizek, gero egile moda, jener guztiak landu zituen, eta horietako batzutan, unik aurkezli izateko horrea izan nuen, baina hortaz, hemen dauden bi betzat nik baina hobeto hitz egin zezaketa eta isi dugun ez, Borja Rez eta Josu Landa izkutuak, baina asierren
editore favoritutakoak. Bakarren akordatzen ez, hemen bi hauek eta Asier eta ni Iturrino Handiaren aurkezpenean uste dozala mugaritzenean bazkari kosmiko bat dinen dula horrek akordatzen ez. Eta somelierrarekin flipauta gatu ginela ze poesia. Asier ez oso poesia zalea uste dut, eh? Baina, bueno. Eta gero benetako perlak utzi dizkigula, personajeak eraikitzen magikoa da, Damian, Horacio, Iturrino Bera, personaje kristonak, ez? Komplejori gabeko idazkera potentea bat zeukan. Eta gero arte plastikoetan, ni ignorante bat naiz, baina bera bezala Oteizaren miresle. Eta Remigio Mendiburu eta Nestor Bastarretxea oso lagun zituen. Gastronomia bi alderdi baita ere publikoa, eta gero pribatua, asuroso, eh? Eta gero itxasoa jarri dut nik hemen. Ez dakit zen nola uztartu hau besteekin, baina itxaso oso zalea zen, itxaso oso importantea zen. Eta itxaso barruan zen txalupa eukitzea, arrantzan aritzea eta urpekari izatea. Bueno, ordo nik, hau edenak hain beste anorta egin diferente eta nik jarri ditutenak hasieren hedonismoarena, oza, bazer bideak, ez da. Horrela lotu ditut, ez? Zukaldean bezala lanean ere gozatu egiten baizuen hasierrek. Ez beti jakina, adibidez, telebistan informatibotan jartzen zutenean, amorratu egiten zen, oain egon behar dira, lehen salorreko tristite bat dira, bueno. Denentzako kalte, ez hasierrentzako bagarrik, hasier portan eukitzea, baina, bueno. Ordan, lana eta divertimentua aukeratu beharra, hasierren kasua. Nei, berak, etxean, entzuten zura esaten zuen, galdetzen zuenean, bueno, gaur zen nahi duzu, arraina edo okela. Eta be, erantzuna izaten zen, bixak eta gaztaia. Orduan nik uste, hola ibili dara munduan hasi, ez? Hau, hau, eta gaztaia. Bueno, orduan, ba, hori da, Borgesen zita pedante bat daukaten den, baina, esan dut, Borgesek berak esaten zuen, soy un lector hedónico, jamás permití que mi pensamiento, que mi sentimiento del deber interviniera en afición tan personal como la adquisición y lectura de libros. Eta zier, gozatu iten zu, ozera, denbora pasa iten, zan, bere gustoko lanetan nahi zanean, ez da? Lana eta plazerra horrela, ba, ustarri batean lotuta, ez? Eta, uno, oie, ba, ez dakit, zike beste aldari batzuk ezaltuko dituk? Bebe, zukalde eguruzeta eginela, o ez inela, bera, oso kuriosua, zepinatzen zukaldean gainera, zen gauzakin, etorri eta lau zaitez izan beti itxak, prestatzen zuen bazkaia, bilintzat, eta uste bere salsero, zeratik salsa literalki asko maite zula, eta entzun nezat kriston hori lana, zukalde eta telebistara ekartzen, eta gondizu gizatu gozu pixkatu mundu hori, baina uste dor, benetan, zea izatzen bila eman ziola zeari, eta beti eukidu zukalde mailan, eta gu jarretu dugu lan hortan, zukaldean.com, zukaldean.segin jarrazategiak euskaraz, ez dut egin duin batzuk enbarri euskaraz, horren beti ongea saiatzen webunea ditugu, baina ere pagotxak gazte entzatarztak ere indegu beste webune bat, zuzeutik, eta beti zakan ez da politiak, iruriak eta beti betzak, zehari sartu da ziaro. Erdin programa, beti dut, hartzaken oso gutxitan patu dula, hori badakit, hori badakit, asko maitu maitu. Segurazko, Juan Marik eta Taneka. Serio hartuko zean. Asko. Serio hartuko zean jatetxearen izen, hartzak. Baina sarran, benekin da, oso. Bueno, pika eta horrela eginez, ez da duk inolako katedra jarri jartzeko batea esmoria, ber. Hoin arte presentatu ditugunez, Axarenetik hasiko ginela eta presentatu ditugunak, dira, harrak, ez, gauza, bordo bat egintzula, Macedonia buruko bat, dena nahi emasan eta saltza askotan presila izateko, ez. Nik uste dut badagola, aipatu ditugun alor guztioetan batera garri edan bat, ez. Diferentean izan arren, elkarren osagarri direla esango nuke, ez dira, nahaz maz kaotiko bat, baizik, osotasun artikulatu bat, ez? Eta osotasun artikulatu horren oinarrian, nire ustez, euskaltzaletasuna eta euskera bera daude zirren kasuan, ez? Urko esan duenaren bidetik, ez? Bai, bueno, gero esan gugu edetori, baina euskera,
eta euskaltzasunaren euskaltzaletasun aktibo bat, eta bi adjetibo nire ustez gako direna, bez? Ausart eta temati. Erresa da ausarta izatea, eta temati izatea, gabe biak batera bidea bat. Eta aurrera segitu baino leheno, zergatik esplikatu nahi dudan hori dala euskara hasierren jardun guztien batera lekua, ez nuke aurrera egin nahi, aipatu gabe, hori dena berak, ez dakit berez, edo gero landuta, edo biak, zeukan euskara ederraren bidez egiten zuela. Ez da, nola nahiko euskara. Aizkora ez dinago zorrotza zan, hasierrena, Mitxelenaren metafora erabiltzeagatik, malgua zer nahi eta nora nahikoa, Lizardik nahi zuen bezala, nahi haunat nora nahikoa. Baina nora nahi, bai, baina ez nola nahi egoteko nora nahi. Bueno, liante izan nahi ez. Orduan, nahi gaurako metafora txiki bat, kontatu da, segurasko, txungoa izango da, baina. Ikusten dut, hasier arbola bat moduan, eta orduan, goiko ostaje da horie denak, adarburua izango litzateke, ba, ez, aipatu ditugun hori, ez, hemendik eta hortik, eta oso ikusgarri, eta bai, lehenengo ikusten dena, baina, enborra euskara eta euskaltzaletasun temati eta ausart hori izango litzakela esango nuke, ez. Eta gero, claro, arbola ematen hasita, metaforak hori dut, egin, asmatu ezkero gero, serio hartu behar dituzu, eta, jake, ostajea jarri dugun, eta gero enborra, pues, sustraia jarri behar ditu. Gutxien ikusten dana, bere hasieren ideologia hemen eskatu zaiguna. Hori, azkeneko puskarrak utziko dugu iruditzen bat zaizu, ez? Orduan, euskara enbor dela, gena ipatutako alor, adar guztiek, adaburua osatzen dute, biztosoa hori da. Eta gero, ikust ezin bezain ezinbesteko, sustraiak edo hori, ez da? Bueno, orduan, oraingoz, gera gaitezen hedonismo edo ditu eta nortan, eta oso azkar esan da, ez da? Ikusten da, sakonago bihiratzen hasita, enborroiek, adarroiek ere ondo enborraren espalekoak direna. Hor, euskaltzaletasunarekin lotuta daudela, ez? Literaturan, ba, egin zuen guztian, euskal literaturan duintasun eta munduan dauden hildo eta joeren punta-puntan egotea zegokiola euskarri horretik, haritzen zan asko. Ez dakit dena, baina asko hori. Erabiletakoa begin bizta da. Zeuzeuen ere, Urko bezan du, zeintzan asmo nagusia. Bai, hor egotea, baina hor euskera duin batekin egotea, ez? Gastronomiarena, zui zaila egin, bueno, gaztei zaila egin zezio imaginatzea, baina ETV-ek eta telebistek ez duten inolako interesi gastronomia gara jaietan. Ez dira mendeak, eh? Ez duten pensatzen, bueno, personalitza ez duten ikusten eduki telebiziko moduan, oso burarriagia. Eta hasierrek etingabe esaten ziren, haizue, hemen badagola lan hildo bat, horiek emango dula. Bueno, harako batean, ba, kontura guinean, arrazioaz dugu ala beste behin ere, ez? Eta gero, itxaso kontuetan, txarun parrantza eta urpekaritza, ba, ez dakit nahi bezua, ariketa retoriko bat indezak eta hau bere euskaltzaletasuna egin lotzeko. Baina, irutu zaik gehitxu izango dela, ez? Eta orduan, alde batetik, merezik bezala laudatu behar nortan, ez dut uste hasier santu bilakatu behar digunik, ez da, arek ere, nire ustez, eskubia zeukan tarteka euskararen salbazio gurutzabatik libratu eta arrasartzeko lasai, euskararekin pixkat aztuta, ez. Eta hor, ez hori metaforatxo horren desarrolloa, eta hortik azpian, gure ustez interesantena, litzakena da, ideologia bat, mundu ikuskera bat, munduan eta Euskal Herrian egoteko modu berezi bat hasierren eta uste dut hori izan da galdera egin zitzaigun galdera. Baina uste merezi dula. Zute da xere merezi dula pentsamenduan inguruko gogoeta. Eta honek egin duen, Josiak egin duen, harira. Denak bazula zentzua behar zen. Eta denak zekan zentzua eta bidea nahiko harri zakan. Nenez hori esan duen zela, bidea oso harri ikusten entzun jendea zean. Horan, bazun krisi hori. Eta netzat hori da kristona. Jende gutxi dago hori dakana. Sakon sartu ganez jak pixkat,
pentsan dezeta esan zure, beldur pixkat gauzauek esalatzeken, baina nik uste eta garrantzitsua diela. Esan dizu ausarta zara, eta era bat ados, ose, kriston pertsan erdia zakala egiten zait, oso inkomoda zalako, saiatu zalako inkomoda izaten. Eta hori ere, netzat, balio importantela. Eta argi esan, PNV ikaina, eta RTV ikaina, eta bere momentuan DNA ikaina, bai? Zer, tentsioa pixka zehatzeko, eta bar, baina behartzalako hori, baina, bai, aurra. Baina pertsonalia da bezala, siniste zulako dena etzala perfektua. Bai? Eta bilak eta zan ordan, nintzat ere, pentsamendu maldean sakonduta, hor bat zeura zerbait oso egoseko. Komodotasun hori, saiatu gauzak ateratzen, jenderi gauzak esaten eta argi eta garbi, eta oso balientia zait, eta orduan oso, oso pertsena balientia zen, eta orduan ez, etzan, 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 botan nahi nuen, ez da, sakona eta importantea da, zer hori. Horgoni gaur horretan, pixka, burko bezan duena, sakondu ez da egizu tengo. Hasierrek egin zituen zutabe batzuk, toki askotan el mundo nere bai, baina, bueno, bain harira, garan... Egin ere etuza hori ez da? Bai, hori ere azteka. Egin ere hasi lanzen. Eta hor, gena ipatu duan, 2002ko lehen ustez hasierren zat oso importantea zan, mugarri izan zana, horti dator, garan egin zituen irurtean, ama ustean behin, ez aztean, ama ustean behin, eta orduan, bueno, claro, orduan, gertatu zen, pues, hemen herri honetan askotan gertatzen dugu zen, oso ondo ez dakigula, ba, zutabe baten, ba, nolabait, traidoretzat hartu zutela hasier, eta bueno, oso jota egon zen bera, garan idazten ari naiz, Patri Maitea izeneko zutabea zituen, oda, berak asmatutako personaje bat, berak esaten zuen, Patri zertako, ba, ez dein jakin, neska lan emutila dan, ez da egin jakin ze adineko dan. Baina behintzat, behin da berriz esaten du patri hori dela, Euskal Herrira etorri ahal izango duen azkeneko erbesteratua. Bueno, a ber, posizionamentu oso garbia zeukan, ez? Ni gabe hartan, besteak beste egiten nuen, Alberdania argitaletxean, zerretari saia zuzentzen nuen, eta esan genuen, jakin nuenean zerkartatu zen, Positiboa ikusten nula, bere ez dutabeen antologia bat ateratzeko eta bueno, pues hori, ateren duen Patri Maitea 2008an, liburu txiki bat, baina benetan Asierren pensamentua ezagutu nahi duenak ona jo behar du nahi eta nahi ez, eta ez daukar komisiorik, bueno, bai, txiki bat, baina en fin, ez da, liburu honek zuen fortunarik bat egin, baina, txerrako behar bezala promozionatuta, eta egin esan dizu dena, Asierren munduan eta Euskal Herrian egoteko modua jakin nahi duenak onat horri beharko luke, ez hori behiratu beharko luke. A ber, normalik garran ari dan bati leporatzea, osea, hori, ez da? Bueno, egia da, eta ben jardunarekiko oso kritiko agertzen dela hemen, Asier, baina garaiare alakosea da. Uste dut batzuk akoratuko zatela, zer nolako ilusio guldea izan zen Lizarra Garazi dalata, eta Lizarra Garazi zapustu izanaren osteko urteak dira. Hora, gertu zen, sekulako ostia hartzetik. Egoera hortan. Bueno, baina hori bezain sarri, batzutan, kortaren hilketa, kritikatzen ditu, eta ba, gordin, berak egiten zuen bezala, baina horrekin betela, eta hori bezain gordin, tortura eta gainerako estatuaren eta Maria Santisimaren gehiagikiriak ere bai. Eta gara izan, garako irakurrentzat. Orduan, Asierren jardunean traizio antzekorik ikustea, ez ikustea ezinago zintzoa izala, bihotza erdibituta gehatu zitzaioa jakin zuenean zer gertatzen ari zen, pues nik uste itxura ardura hortako. Ez dala normala. Eta hori gutxi balitz, beste aldetik, ba, batetik traidore beraz, eta beste aldetik, bolara berean, ba, Jose Mari Calleja bezalako jende superrak,
Esaten zuen, Asier Etxeberria, simpatizante de ETA por muchos motivos. Bueno, hola Diego Zak, Asierrek oso gaizki pasatu zuen gorbara honetan, oso gaizki, eta ez dakit nola aterazan. Bueno, momentu baten, berak esaten du, ipuin ez, epamen asko dauzkat, baina agindu dugu hiru ordura artearen bueltan txiko dugula, eta hemen dauzkat, batzuk ez, baten esaten du, aski izateak, aitanean bi aldetatik jaso dituen erasoak, aski izateak, esaten dio Patri Maite horri ez, aski izateak ez du aspaldian eduki hainbesteko baliorik. Aski izateak gauzak zail daudenean balio du gehien. Hori izan zen bere jarrera asuntorren ostean, eta nik uste, kostata eta urradura desente lehen jabe egin da, baina atera zala ez. Betiko kontu bat ekidistantzia leporatzen zitzaion, ez berari bakarrik, beste batzuk ere baki horren berri, eta ni esango nuke ez dakit Asier ekidistantzia zen, ez behintzat estadua eta etaren artean, izatekotan abertzale klase baten eta besten artean, izango zen ekidistantzia, ez beste bien artean. Eta bi ekidistantzia daudela, esango nuke, bata ekidistantzia kondan eta erosoa, bi aldetatik, ose, atazkan ari diren bi aldetatik berdin urruti kokatzen dela, eta bestea oso inkomodo bat, oso kabroia ekidistantzia bat, gatazkan ari diren bi aldetatik berdin gertu sentitzen denarena. Eta ni, seguro nago, Asierrek tragedia hori, drama hori bizizuela, bi kultura politiko hori artean, hortan, ikusten dut, jo sarazo baten kidetasun bat, elkarra egin ditzen dut. Baina, bai, osea, alde batetik, PNV-ren bulta eta ezker abertzaren derrigorrez sintesi bat egin beharra ez. Hori, bere artikulotan behin da berriz aldarrikatzen du. Bueno, dut, Arnaldo, horrago erat, eta, bueno, aipatze hau, hori, Arnaldo bai, Arnaldo karrazoia dauka, eta bai, ibaratxe, bai. No ez puntau behar dugu hemen indar guztia herri bat izateko, ez? Eta gure, bueno, hori da bere zera, ez? Bueno, ba, esan dugun bezala, etaren jarduna kritikatzen du, kritikatzen du bat asko, eta, bueno, aurrera segituko du, bakarrik gauza txo bat oso politia. Ikusteko, hemen itxuraz eta metodologiki hain diferente eta hain estanko diren alorren artean ez da hola alako arresi gotorrik, ez da? Hemen liburuan kontatzen du behin British Museuna juntzala, Londresen, eta mundu guztia joaten da, Egipto eta Greziako artea ikustea, ez? Eta honek arahun, beste ikustera ez jun, eta juntzan estatu batuetako indioen artelanak ikustea. Hori da, zer. Eta kontatzen du, handik ateratzen ahizala, miretxita, haien, indio haien, zerakien, sakelekoak joziola, eta lagun batek esan ziola, Jose Mari Korta hil zutela. Hori, esan edut, artea ez dago aldeatien eta bestean, oza, hau da, hau bakartasun oso bada ez. Bueno, ni irakurri nahi nuke bere azkeneko zutabeeko zati bat. Patri maitea. Besteren bateke irakurtzen ditu gure arteko gutun hauek, eta ez izkio bat ere gustatzen, antza. Borrokalarien aurkako iritzia sortzen omen dut gutun hauek bidez. Kritikatu ez ezik, iraindu egiten omen dut ezker abertzalea, eta eskubeltzaren begiradapean jartzen. Label demokratikoa lortu nahi omen dut horrela idatziz, egitura autonomikoan aurrera egiteko. Euren iritzian, ez omen dizut torturaz eta abarrez aski hitz egiten. Hizkera poliziala erabiltzen omen dut, poliziaren iturriak ontzat emanez. Trufatu egiten omen naiz, zure antzera iesian eta eskutuan bizi diren hainbat eta hainbat militantez. Zutabeen idatzi dituztenak paperean gainean ere horretan jartzeko, oso gaizki idazten dudala ondorioztatzen dut. Hau da, Asierren ironia, momentu tragikoenean ere,
Osa, ez diratu ulertzen, beraz gaizki idazten dutez. Bueno, etxekoek eskatu didate eta lagunek eskatu didate isilik egoteko, arriskutsua izan daitekela geratzen zaidana zuri izate hutsa ere, baina ai, Patri, zurekin zordun nauzu, zurekin bakarrik ez beste inorekin. Eta horrela segitzen du, eta hemen horrela, eta nik, zapri zuet, bolarra hartan dizendetan ditzen ziela, oso jota, utzi gai izan zuen, ba, borondateik honenarekin hainbat urtean egindako lan hori. Eta, bueno, ja, gure txapa latzonen bukaera izten nahi da, eta azken egoiz bat, edo zarina goren bat, igual komeniko da, jendeak nera lezaztu hasi ez dut. Bo, ba, nik bukatzeko igual eskerra eman ez besteik, oza. Eskerra eman ez besteik. Bai, hasiak. Ze, eskolintzatik eta nahi eman dit, nire bitzaren arrazo lan zuzut da. Nuseke hori depeak eman da, nola bai. Baina ideia bai, nahi eskolintza eta parte hartzea eta bai, euskera parte hartzea eta jendeak idatzi behar dut, edo zeinek eta dena dakaguntz bat eta bai, egin behar da eta egiten egon da, bai, egiten hori da bidea, ez da. Nik oso argi dakat, beak ere, gui hori herri, zuzuko parte nartz, bainat denei, hori izate dut, hori eman dira. Horra nik ilusiotik eta gotik, benetan, hartzen dut, gero, pena, kristona, ze gaina, jubilatua zela kriston, alpain den ideak eta beste, ikmenta, arnasa luzea, dengo dago eta bestia, ez da gizuta, kriston pena. Baina, hori esat izot, eman dira guztiakin eskerrak, eskerrak eman ez beste. Bueno, ni ikusi duzu, liburu hau oso maitea dudala, eta enintzen gogoratzen egia esan, hau prestatzen azteko hartu nuen berriz, eta ikusi nuen bere eskaintza daukadala, bere esku izkigua, jarrita eta jarra esaten du. Josearari zenbat zor, zenbat lan, zenbat urte, zenbat bizitza, elkarren barean, hori xez hori hon. Bueno, kasualidade hoez, 2003ko abenduaren 3an dago eginda eskueraren egunean. Bueno. Esan beharrik ez dago nik ere sekulako aprezioa diedala Asierrekiko nire oroitzapen eta bizipenei, ez da. Eta dena esaten hasita, ba azkenaldian damu bat ere geratzen zait oso barruan sartuta. 2016ko apirilean elkarri ditu genion beretan ere urte betetzea pira beti bezala, eta ni, a ber, oso gaizki nengola esatera noa, bueno, ni gaizki nengola, ko, ni gaizki sentitzen nintzen, da, bueno, bere eta azkenean esan gendu, baina, aurten ez dugu ingo. Baina hori bai, datorren urtean kristo nahi godi. Urren urterik etzan egon. Eta namua ez daukat, urren urtean, 2017an, Asierrekin otordu hori egin izizala, hori ere bai, baina hori ez, batez ere ez, daukat, bateko dala, besteko dala bere gaixoaldian behar bezain gertu egoten ez asmatzea. Ez asmatu izan anik. Gezkin egoen, baina bueno, uste dut nire barruko zokorik sakonenean pensatu ere pensatzen nuela, ez? Ba, honek hainbeste gauza ezin eskuin ditu, hemen diga, hondik atako da. Ez dakit, nahiz eta notiziak oso txarrak izan, ez? Ez hemen egur agertzen duen, behin da berrez agertzen duen beste esaldi bat, errealitatea eta fikzioan azteko akatsa daukatik. Ba, nik uste hori pasatzen zitzen dut nire ez. Eta, a ber, ez dut doratu nahi nerea. Min dut, min handia, eta, bueno, min horren lekukutza utzi nahi nuen bukatu baino horren, ez. Asier beste aldetik ispilu bat izan da beti niretzat, baina ispilu gona. Ispilu gona ez da zaren bezala islatzen zaituna, bezik. Izan zinetike, izan zintezkeen bezala erakusten zintxuna. Akuliatzen dizuna, zarenetik izan zaitezkenera lana eginez iristen, ez da? Eta horregatik, bueno, esperantza dukat, asierrentzaten neurri batean ara izan nintzela nire, ez da? Eta horregatik, eskatu behar dizuet, o eskatu behar eskontzen diaren baimena arekin, eskatu behar bigut, o da, nik guri, ez da? Ba, biba Asier hau ez dira izan urtean bingo aldarri soil bat, ez? Asier ezagutuko suertea izan dugu noi, dagokiguren ustez Asierren akordua geroratzea. Eduardo Galdeanoren kontakizun bat, zoragarria,
horrekin mugatzen dut, esaten du, ondakinen artean, gare bateko ondakin zarren artean, atxo batek, pitxar bat, aurkitu zuen behin, lurrean, txiki-txiki egin da. Eta orduan, hartzen zituen zatiak, eta nahiz eta igual mila urteko izan, ba, ala ere, ehundaka urte lehenago, pitxar hortan ehundako Palermoko ardo bikainaren usaina gozatzen zuen atxoak guztora. Eta atxoari gozagarri zitzaion hori, eta egun batzutan usainka ehunda gero, alaxe esan zion pegar hautsiari ez. Hauek badira zure arrastoak, zure oinatzak, nolakoak izan ziren zure urratsak. Bueno, hasieren urratsak orain urtebete geratu ziren ofizialki behintzat, eta hasieren urratskide izan ginen hori, ba, azken urratsen oinatzak behintzat erakustea dagokigula, ez? Oinatzak behintzat erakutsi bat izkigu ondorengoei, oinatz horietatik kontu atera dezaten zer nolakoak izan ziren hasierrek egindako urratsak. Horrek ez digu hasier bizira ekarriko, baina uste dute alekin horretan denak egingo erala hobeak, eta hori behintzat zor digunaz, bi hasiak.